Aurrena 11etan indegu altxorraren bila bat. Ja, bukatzen nahi dana, bukatua. Oain TNT Tolosako neskataldean eskutik tailer bat iten ega, horregatik gaude pixkat hola jantzitea tola. Ondoren izangoa ja bazkaria, ordu bila orden gutxitan hola. Bazkaria bukatzen nahi dan bitarten bertso saio bat ingo du, asanbladatik sortuan bertso talde baten eskutik. Eta bertso bukatzeianen ja zuek utopikoak eztabaida bituko da. Zuek utopikoak eztabaida gutxi gora era da, Tolosan gazteok dauzkaun nahi ezberdinak modu antolatu baten aurrea atea aldiala ikusteko eztabaida bat. Gazteek bere proposamenak, bere ideak botatzeko eztabaida bat. Eta gero horrekin asanbladan norabidea finkatzeko ere bai, ez? Azkenen asanblada garbi gatzeko, dala azkenen tresna bat, ez? Herritarrak daukaguna, gazteek daukaguna kaso hontan, gure proiektuk aurrea atatzeko, ez? Orduan, hori pixka horri forma emateko eta jendeak hori ikusteko eta ideak botatzeko, eztabaida bat. Eta gero ondoren, kontzertu hasiko dira 7:00. Helburu nagusia ondo pasatzea, ez? Eta horrekin batea, esan deten guztio hortan nahi dugu apustu berezia inez. Pixkat asanblada gazte gure nahiak modu kolektibo baten aurrea ateatzeko tresna dela helarazi nahi dugu herria, ez? Eta adibidez alde hortatik dauzkaue bai eskualdeko talde pilo bat, behiei plazta bat eskaintzearren, eta baita ere talde horiekin elkarlan bat hasteko gogoakin, ez? Pixkat musika aldetik bai gauzak egiten hasteko eta pixkat. Hori da gaurko egunan norabidea edo. Zera batian traktailer misto bat antolatu dugu. Traktailer mistoa basatzea azkenian emakume gizonez jantziko gara eta gizonak emakumez. Eta hiru ariketa prestatu dute horren ingurun pixkat, eta ikusiko da hor nola bere ganatzen dituen emakumeek roloiek, baita ere gizona nola bere ganatzen dituen, zein dian gure jarrerak, eta pixkat bisualizatzeko benetan errealitateen zein dian markatuta dauzken roloiek eta benetan nola jokatze duen. Eta batez esparru jakinetan dela asanbladan nola jokatze deun, bai gizon eta bai emakume. Tenetek emango du tailerra, tenetek dinamizatuko du. Azkenengo konen lanketa pixka bat eman da daukaulako eta badakigulako zerbait honi buruz. Eta bai, bikideek dinamizatuko deu. Eta gehien bat gizonekin ingo deu lanketa hori, ez? Piskat, gure tokin jartzeko eta ikusteko benetan zer da olako esparrutan, asanblada bezalako esparrutan jasate deuna. Handikan ikustea eremu publiko gizonena dela eta batez ere olako esparruko handikan gizonenak izaten jarraitzen dutela. Eta alde batetik neska ikustatu dut ezaigu olako tokitan parte hartzea jakinda gehien bat gizonak diala, ez? Eta azkenen gainkarga bat eragitegula emakume hoi, gaizki sentitze horrekin baita ere, ez? Orduan, emakume kopuru jakin bat ez bada animatzen urbanakoare ez animatuko horta parte hartzea. Eta hori aldatzeko, jakina da gizonak behen privilegio kalde bat eutzi baituela. Asanbladetan, pixkat behien roloiek apaldu baituztela eta behien hainbat jarrera albo batea utzi eta emakumek parte hartu. Emakumek parte hartu eta azkenen ez dela zer gertatzen, behek bai hautsa daukatela eta iniziatiba baita ere.